Txinan ikusi zen koronavirusak gehiago eta larriago eragiten ziela gizonezkoi emakumezkoi baino. Ba, alako bi edo izat, zen aldea, nabarmena beraz. Eta horren arrazoia, ba, bikoitza edo ikusi zen zela, alde batetikan. Immunitate sistemaren beraren ezaugarrien gatik gizoneskoak aulagoak dira koronabirus berriaren aurrean eta bestetik genero ikuspegitik ikusi zen emakumezkoek ba ohitura hobeak dituztela osasungarriak goak. bereziki erretzeak egiten ziren kalte gizoneskoei txinan erritzaileak batez ere gizonezkoak baitira hori ona ekarrita europara ba, ez da garbi ikusten benetan gizonezkoak izango te diren zaurgarriagoak. Ba, emakumezkoen eta gizonezko erretzaien arteko aldea ez delako aina handia eta gainera emakumezkoak direlako kutsatuekin eta gaixoekin zuzenean kontaktuan daudenak. Bai, osasun langileen gehiengoa emakumezkoa direlako eta baita santza lanetan eta generoaren ba, oituren gatik eta behaik direlako gaixoekin daudenak.